Julenek keja zeukan, aurreko denboraldian, ze lehenengo gonbidatua ezen izan. Etzedia izan penagatik. Penagatik baina izango da seguruenik beste norbaitek ditzelako. Arete 80. platera. Kau, guk pasa ditugu urte batzuk, bereziki 3 urte, elkarrekin egi. Ez dago hainbesteko iturarik akaso elkarri aldiro galdetzeko zer modu zaude, bai. Oso batuta ikustesari baina, Bai, eta ala gaude, Ez dakize bat, 8 urterekin ere imaginatzen zaituz bigotearekin. Amabi bat urterekin edo amak esan zidanean, Antxon, dagoazu Sombra. Julen dago harreman irekien kontra, eta Antxon dago alde. formula hori, badakizu zer den? Adar fabrika erraldoi bat. Jarri adarrak eta gero eskatu barkamena Jesukristori. Noski. Kontatu ez dituzuen anekdotak. Ni Antxoni esplikatzen nola enrollatu hartzuen eskatik. Amoria. Ekintzarrekin joan izen eskaren gana, eta segintzen zuzenean titia, jaten, Aste arte gauetan, bilakatzen diren nire ume ere. Etortzen dira, osabaren eta izebaren etxera. Oso bada izebarekin jati duzte saltxitxa bat eta purearekin. Hombre. Eta besotan dator seme txikia, Antxonen besotan. Miluzeko kamiseta erraldoi bat soinean. Adoktrinamendu. Dator. Benetan, sabes? Bai, benetan. Gaztean, benetan zabez. Bueno, Hola, hementxe gaude beste atal batean, bigarren atalean, gonbidatuarekin lehenengo atalean, balen? 20.000 denboraldian, baina zelako posikari. Laugarren urti da ja, Laugarren urti eta nik uste azkena. Osea, aprobetxatu denboraldi hau. Bueno, a ber, ez dugu ezer esango. Denboraldi bat geixa, gero ez dakigu bueltauko garen, ez, zuek badazpadan aprobetxau. Bai, baina diot, osea, matematikoki, ja saionek ez du gehiagorako ematen, ez? Ja, baina, ja Kari. aurten ibili behar gara larri, Baina, akortaza hau esaten osa ziginen, igual bigarren urtien hasi ginen hau esaten, Bai. Bai, hombre, ez du iso aldatu gendu nien, esan gendu, honek ja ez dakitzen madurauko, beste urte bete ez dakigu zelan beteko gun. Ja, baina, porque hor aparte matematikoki, ekonomikoki ere zen sostengarria. Ja, oingun ekonomikoki bada sostengarria eta gonbidatu aldetik abizauko zuegu, a ber, errepikatuko da bela batzuk, hori entzuliok badakixe, baina eskezelako politxedan gonbidatu bat eukitxi, oin dala 3 urte, eta oin barriro etortita konteti bizitzako honetan urtitan ze gauza pasabako zan, zeitx? Ja, gertatzen dena da, igual hasi barko diegula gizarte segurantzan alta ematen, porque es que, claro, osea, Aitziber Garmendia ja, 3. edo 4. ez ekartza, ba niri pertsonalki #lotxa ematen dit. Aitziberri pagaoingotzeu asko. Aitziberri gure soldatatik emongotzeu eskupekoa. Eskupekoa, hola. Bai. Bitikoa mona, tori. Sobrezito baten. Sobrezito baten. Eta bai, 3. ez errepikatzen hasten dindanei nik ustot eskupeko txo bat. Eskupekotxo bat, ere bai. Gaurko gonbidatu ere bai, akaso eskupekotxoa. Ze Bai. biek errepikatuko dute gaurkoan. Ba bai, bisek errepikatuko dabe, baina atalau diferenti izango da. Ze izango di bi pertsona, etorri izenak ja bakarka, eta oingun datoz alkarraz. Eta gaina, protagonistak ez izango eurek bakarka, izango da euren arteko harremana. Hori da. Eta spoiler gehiago ez dugu egingo. Ez? Gero etorriko dira, eta sin más. Malen, zelan za? Ai, ba ondo egiz esan denboraldi ontako gogu deuket, benetan zabiz etorti superguai da, ondona, posik, pixkat urte rarillu, sin masa da. Rarillu. Bueno, rarillu, ez. Ez que urte rarillu. Ez, esan nahi dut, zuk esatozun esaldi askotan da, zutzako iraigin hasten dela urte barri bat, ikasturte Bai. barri bat. Orduan, pixkatna ikasturte barrixe toma hasiera honek berpisten hau edo kogudeuk eta hasiera hontako, edo bai, pixkat, jazta udako gauzak atzin itxiguz, urte atzin itxigu, eta oin ikasturte barrixe. Ikasturte barrixe. Igual da motivazio geisha duketela. Beitu, bai jabete dara magu eta nik ja ezin dut gehiago. Osea, iraia joan daiteke etorri den bidetik, de hecho ja iraia joan zen, baina iraiak utzi nau. Iraiak utzi nau. Jakari. Baina zu pentsau, berez, a ber, gaur egun potentioko bai benetan zabizen, ez dugu izango, baina, bueno, goxeko amarra di. Eta, bueno, bai, iuntzeko sortzirek arte igual amen egon biga, baina itzi zelako barrik botako guzen, zelako terapuz izango da, guazen hortan pentsa. Beti bezala hau da privilegio bat. Egia da, atzo, edanituela komeni zitzaizkidanak, baina zerbeza gehiago, eta gaur esnatu naiz, Ipe baikari. apur bat, ostras,
Nik zerbezi ez, nik txakolineran eban. Ez que arretxinako jaixe di markinen. Eta atzo urten itzen, da... Baina, amaiketan oien, Bai, amaiketan oien, baina... Bixo. Claro. Zepentzo, hemen zer iso hartzogu. Gaur loiot behintzet, zuk loizu? Bai, lo egin dut, baina atzo esnatu nintzen, gaueko 4:45, didara joateko, didako ordutegian, Alsasuatik, bueno, oso ondo ez, oriontxu eta hori guztia. Esan behar nizun, Arretxinagako jaisek, pasa dira Altsasuko festak eta orain datoz Altsasuko feriak. Ja, badakit, gogun dauket kari. Aizu, etorri barko zarete, osa, ja, bale. Bale, gauzi da, karo, urriko ferixi bada, kari. Noiz. Urriak 11. Ez, feriak dira urriaren 18. Bueno, zuek ikusi. Madrianu, asteburu hortan Madrianoie, Ainoaz eta Maiderraz. Asteburu pasa. Gure bai Bartzelonara joan bar ginen, edo ez? Ginen, edo gara. Madria, arroitana. Alan dabe, bakizuen ora hartugun, zebeitxu, entzulio jakitxeko, gu benetan zabizen bilerak eitxeuz, bilera telematiko asko, eta bileretan aprobetxetagu. Eta bileretan aprobetxetagu bilerra eitxeko baina bebai, biajik eta hoteltxuk hartzeko. Hartugu Durangoko azokan, Gababi Durangon. Eta atzo, esagendun, Desfazifly. Por cierto, jake Durango aipatu dugun, bertan azokan egongo gara, larun batean da lehiaketa aurkezten, batemat pasan nahi bada hortik. Oraindik ez daukago informazio gehiago, porque bila bete falta dira, baina... Momentuz hori, bai. Lehiaketa hori aurkezten egongoa, ez dakigu beste sosetan egongo garen, momentuz... Hoixe esango bakarrik. Igual albiste bat kartzen dugu datozen asteetan. Bai. Ez dakigu ezer. Baina ondin joztu esango ezer, ze... Nahi xaot ez fastixetako. Bale, aipatu behar dugu importantea. Gonbidatua ja ez dela zure ondoan egongo. Bestaldin egongo dela. Nire ondoan egongo da, esango dugu entzulek justifikazio bat merezi dute, eta kontua da, Malenek dauzkala litosis arazo oso larriak, eta gonbidatuak, bueno, pues, ondo egoteko, erabaki dugu hemen jartzea. Claro. Nire izerdi zera usainarekin nahikoa dute. Hori da. Sin más, denboraldi barriko aldaketa berriak. Bai. Hoxe esango. Ni ez nago oso konforme, Osa, ya puedes arreglar halitosis hori. Baina ni bai. Bueno, betxu, egiz esan gehu. Nik nahi neban alde hori. Aitzik nahi ban alde hau. Gaur goxin, helduga eta ezagu. Txampona. Eta txamponin nik irabaziot eta ordun alde hori. Eta denboraldi hontan, alde hori uki. Aldaketa txoak kariz. Nik esango dizuet, aitortu behar dut, nik espazio pertsonala asko baloratzen dut, eta egia da, jendearen korputza nirearen gandik gertu izatea apur bat deseroso jartzen dago. Bai, benetan. Zurekin ez, baina koño, hemen izatea, niretzako da erronka handi bat. Orduan, deseroso ikusten banauzue, deskonzentratuta, ezarete zuek, ezarazu, ni naiz. Tranquil, gonbidatuaren presentzia da. Lamparan etzun de einek kapitulu ze gauza bat. Hau lampari be, itzile. Dios. Ja, a ber, eske arago ezin zara joan. Joder, igual pixka bai. A ber, egon, Igual pixka tarutzatxoa bai. Eske, tío. Planunga, oia. Planunga. Vale, bueno. Te acabamos de joder, ¿no? Ez, listo, planunga. Bueno, besterik gabe, isilduko garaia eta utziko dugu edukia urrengo sarrera grabatzeko, porque estela urrengo atalean ez daukagu ezer. Itxain, bi gauza super importante bat. Baina geroko? Entzularen galdera bat. Entzularen galdera daukeu, Ainoa Arroitak bialdute, guazen entzuta. Kaixo, Tellerias, Malen, Eitziberrian ez moduz. Hemen nire galdera. Nire galdera da, ze uste dozue dala errezaua. Julen Telleria, Antxonen gorputz barruan bizitzia eta Antxonen bizitzia, baina Julen izan da, edalderantziz. Antxon, Julenen gorputzian, Julenen bizitzia, baina barrutik konsientzian Antxon izan da. Eta zein uste duzue egokituko zara hobeto, beste bizitzara. Hala, patxo! Ai, kari. Eskerrik asko, Arroita. Politxoi, jungoa Madria zuan, eskerrik asko bialtzearen. Mosutxu bat, Madria, eta beste kontutxo bat, aitzi. Osa, denboraldi barrixe bai, baina tradizio batzuk beti jarraitzu bidi. Mantendu behar dira. Beraz, egiturarekin jarraituko dugu. Todos
Tolosatik zuzenean datoz, aste osoa ordu txikietan esnatzen egon eta gero denboraldiko lehen gonbidatuak. Normalean ez dabiltza mokoka, baina haien anaitasunak ziur sortu izan diela tirabiraren bat eta horren berri izateko ekarri ditugu. Askotan, bata besteagatik konfunditzen dituzte bi anaiak, Julen monologoena eta Antxon gazteako aurkezlea guta-gutarrakekoa. Bere kasa dabiltza eta hainbeste protagonismorekin nininika ere bai, gure galderak dida erantzungo dituzte. Moko fin eta mihilu zeharitzeko gonbidatu ditugu Teieria Lopetenitarrak! Julen eta Jon! Gu gara horiek! Polita Zuek gainera zarete. abizenak, bi abizenak esatea dena polita. Beti zatu guzti. Ama beti presente. Eta sartu dituzte hor, gurekin dida hariko dira, eta beren katza. Eta ninika, eta... Keinuak egon dira. Zondo, hor nabaritzen da saio profesional batera etorri da. Ze nota ematen diozu esarrera. Hor nabari da, atzo, Aitziber denbora bat inbertitu zenuela sarrera hori da. Iru minutu. Denbora bat, ez dut esan asko edo gutxi, baina denbora bat. Gero egia baduela aldi beran da gustatzen zait, DBH-ko aurkezpen bibra bat edo. Bai, baina guztu bitxako bai. Ondo, estilo hori ondo dago. Kariz, zan bitzuet, egon da zeuezela zuek bakarka, Julen txuzuamen gainera, Bai. Antxon zu Bilborroken, Egia. Antxon, eta Vale. oin, alkarraz etorri zaria. Barakasiko gara, hemen kontua da Antxon duela 3 urte izan genuela. Antxon, ze iritzi aldaketaren inguruan Bilborrok versus Karo, hau. gaur ikusi zu. Bueno, asko zobeto, Bueno, Bai, ixesak abidu, hori bolanda. Baina nik kabina hauek eta zautzit dut. Egon nintzen ni bat erostegotan. Bateria jotzeko etxean. Olako kabina Bide bat, batez, bateri dira xikoteko. oso kabina, ez dakit badakizu, baina oso kabina garesti batean gaude orain, Bai, Kabina dira oso garestiak honetan. Bai, Baina gero Presupuesto. etxean jotzeko adina insonorizazio eta ez dago hemen. Baina aritu nintzen bere garaian. Prest zeunden horrelako kabina bat etxean jartzeko? Bueno, momentu batean, gero pasatzen zaizkite horrelako obsesio Ostran, Antxon, zelako etxi deukezu ba, nire txina ez dakabitzen. Ez pentsa hainbesteko denik, egin behar nuen etxearen 1/20 edo hipotekatu bateria joan izateko. Gero ikusi nuen ez zela ideia, baina hau hemen asko zobeto, uste dut, gertutasunagatik batetik. Oso gertu zaudete, gertuegi, akaso. Gure arteko baina Donostian dagoelako, dio, Vale. zakit hau esan daiteken. Igual etorriko dira fans guztiak orain. Bai, etorri dira, de hecho, atean Vale. izan ditugu sekula, fanak, ate joka, Alde eta... hortatik asko zobeto, eta gero Bilborroken alboko lokaleko bajistaren zarata entzun behar izatea hemen, ez da? Ostra, eske hori itzela izan, Haren ginen bitartean, Zuztu kauzan hori? Bai. Buah. Bueno, ondo, Bilborroken egon da, Bilborroken zena zan. duzu, ba? Ja. Claro, bai. Eta Julen, zuk antxonaz bat gaur etorritxe, ze bibra dukezue, alkarraz Eske, etorritxe? Julenek keja zeukan, aurreko denboraldian, ez esalako genuen lehenengo gonbidatu, lehenengo gonbidatua ezen izan, eta aurten ere, ona gonbidatu aurretik esan zidan. Bai, ez nintu zuen gonbidatu lehenengo Ba, atalera. urten lehenenguk eta alkarraz gainera. Gata. Esan izun, etzedila izan penagatik. Ez da pena. Baina hori sentidu zen duen Julen txo. Egixe azkena etorri zinela. Kontua da. Lehengo urtean edo deitu zenidan etortzeko San Juanetan, eta esan izun, eske matxi San Juana dira. Eta orduan esan zenidan, ondo atera zinen, hortik eta esan zenidan, bale, lasai. Ekainean aztu, baina irailean izango zarazu lehenengoa. Hori notzun esan, Bai, Kari. ez ba, telefonoz, claro. Eta esan zuen, zora gari. Creo. Eta gero, Dani urrengo prometitzo denboraldia, ziet hori. hasi zen uten, da lehenengo etorri zen Fermin, etorri zen Noales, beste aurra, da ni etxean horrela, nire esan ziaten lehen da biziko izango nitzela. Eta justu hortaz aritu gara duela aste gutxi Miramonen, izketan. Aitziri atera nion kontu hori. Niri ere esan zenidaten da, azkenean 18 izan nintzen. Ba, behitxo, oin alkarra zeu Eta handik bi egunetara zudit, lehenengoak izango zarete, eta ez da dira izan penagatik, Ez, baizera, Gogatu zen baizera. pozik, Penagatik baina lehenengoak izango da edo. seguruenik beste norbaitek ezin zuelako, eta... Hori bai. Bai, ez da. Hori bai. Nork ezin zuelako, hori esan dezu. Bueno, Jende esto askok, esango, jende asko Bai, que eh? si balak. Zarete 80. platera. Nik, A ber, gauza bat. ikusi Aitzi, nuenean... tia. Ez baina hori ere bagenekien, osea, produzio lanetan ari zinetela, eta jende askoren kalabazak jasota gero. A ber, Bai, Etorri nahi duzu benetan zabizera eta noiz urrengo astea. Itxain. a ber, ez da holan. Esango dugu. Pizkat bai. Onartu badugu zuek izatea lehenengo gonbidatuak, Zose gaitxi. eta ados gaudelako, Eta ez bakarrik hori. Onartu badugu nola... Casting bada lehenengo gonbidatu Claro. izetie. Ah, Casting bada. vale. Zezan nahi dut. Bale, baina... Onartu dugu guk. Gauza bat egitera, Bueno, vale. gauza bat egitera. Esan bat behintzat. Osea, zuek Bat? pentsatu nahi izan eta kale egin duen Beitxu, bat. esango zuet bat, eta gaina ondin estozten erantzun. Esan. Lortukeu, ani gartiburu. Ez dugu Ani, lortuko. Ez dugu lortuko, Bueno, ya, tia. bai. Ani gartiburu nahi gandun etorti Gonbidatu, lehenengo. Dekoratuarekin eta bat. Ondino, niri estozten erantzun. Ane, etorri. aldoztuz erantzun. Zez. Osa, bera idatzea direkto, baina. Bai. Azteko zelan zegoeze, beti galdetzogu. Banak Bai, zelan hori. zegoeze. Da gero alkarraz be bai, ze gara itxen zegoeze. Baina lehenengo
bakotxa. Banaka. Vale. Ni hasiko naiz? Bai, hasi. hasi. Ni ondo nago. Venga, Julen. Ondo, oso ondo, eta momentu nahiko gozoan, egia esan, zentzu askotan. Dauzkat oraintxe, pieza guztia guzti dut nahiko ondo kolokatutak. Eta, Ke guai. Bai, lanari dagokionez oso ondo, naiz irratian, eta mi luzen. Eta gero, igual ilusio gehiena egiten didana, gehiena asetzen hauen proiektu ez da, bakarkako zera hau. Taldean ere oso gustora hori nahi zinoski, baina... Taldean txarangan. Ez diot, irratian. Ah, eta irratian. mi luzen, eta taldean lan egiten Vale. eta oso ondo. Bakarka dinozu ni. Hori da, zuzeneko komediarekin eta asko gozatzen, esaterako atzo izan itzen Larrabetzuko gaztetxean eta disfrutatu dut pila bat. Ja ondo satuta ikusizuna, eta ja lehenbiziko astetan eta lehenbiziko emanaldietan izaten da fase bat, eta pixka bat probatu eta ikusi, eta gogorxiago izan daiteke hori, tensio gehiago izaten da, eta pixka sufritzen da hor. Baina orain ja ondo egon kortuta dago nontan, gozatzea eta batera eta bestera ibiltzea. Antxon, eta hainbeste gauza ukitxik ezaitxu batzutan gain hartzen. Kontua da, aritu naizela bola, luzetxo batez, igual burua garrarekin, txapela bat baino gehiago bete nahi hortan, baina urtarrilean eskatu nuen murrizketa zorionekoa Gaztea irratian. Eta orduan, emate dit aukera dida egiteko, eta pila dida egitea, baina gero emate dit aukera demora libre gehiago edukitzeko. Claro. Eta invento hona egia esan, aurre ikusi ziteken, lan pixka gutxiago egiteak zoriona ekartzezakela, baina betetzen da, Zemate izu beste flow bat. Bai. Lentejak egin, lasai, esari gabe, lentejak zutan utzita, egingo kirol pizka bat eta gero etxera buelta da, siesta. Baina lan dabe, Antxon, itxatzu pilo bat sobrauko dira. Gero egia da, asteburuak pizkat komplikatzen zaizidala. Claro. Baina oso pozik eta esan dagoa. Dena ondo orekan, eta gero gainera, justu azken aldi honetan ere, tokau zaizkit, eman dizkit bizitzak alako pari batzuk, pasautu da, nogenekin bateria jotzen. Ostra, egia da. Ostras. Bai, super esperientzia polita. Gero etorri da, mitoaroa. egia da. Horrelako gauza batzuk, ez da, horrekoan pentsatu nuen. Uste dut, hemendik aurrera, seguruenik, kalkulatu nuen, hemendik aurrera ja gainbera dator. Ezin da beti Hori da. Parearen ondo ostean egon. ekaitza. Zanuen asteburu bat, hain nolabait goimailakoan nire ustez, zanuen, hau gainitzerik ez dago, hemendik aurrera, azgaitezen tontorretik berako bidea egiten, duintasun ez aldela, baina. Oso gustora, hori da, eratu barkatu. Da zu Eta Julentxo? Zulen, espero zu ondo egotea, imaginatu orain, Motxago, laburrago, hainbeste gauza gabe, ondo. pesao, Nire aritu nintzen pentsatzen monologoak eta egitea, eta azkenean bi seme ekarri ditut, eta beste... Baina benetan pentsau zen duen Julentxo? Ez. hori bai dela txistea. Beste monologo batzuk. Ondo baita, Ba, zuba ikuste zaitxu monologu keitzen, Nola etzaidan, Antxoni sortzen zaio hori barrutik, ez niri ez, joan naiz behin edo pare bat aldiz barre librera. Bai, ikusi ze zaitxut. Bai. Ikusiko dut, ez dut ikusi. Eta oso ondo, Julen? Bastante ondo. Oso ondo, nik ikusitxe dukaz. Baina impostatu da zen, esan izut, ez da, bai, etzait. Ja, ez duzu igual hain berezko zintzen zonu hori edo. Ez. Orduan, hori Antxonentzat. Eta ni, ondo, lasai baita ere, egonkortuta ze besteak beste, gure kontratu ere ja betiko egonkortu da. Ole! Irratian, hori gauza ona da, hori Bazan ordu! oso fuerte. Bazan ordu! Hori mitoaro ETV-ko mitoaro. ona izan da. Eta pixkat, Antxonen entzefalograma baino planoa, hainbeste mitoar hori gabe, ondo, irratian pozpozik, eta gero, Bizikletan eta ibiltzen zara ere, ez, bai. biziketan justu gutxi. Aringaringe? Aringaringe bai. Aringaringe. Eta orain hasi naiz beste begira, horre hasi naiz gauza berriak probatzen egiten dut. Nola da? Irox. Edo Hyrox. Hyrox. Esaten da, Hyrox edo euskalkian Irox. Da. Probatu duela hilabete bat hasi naiz, eta movida da, Dira, alako crossfiteko ariketa moduko batzuk, ariketa batekin, eta gero egin behar da korri. Eta gero beste indar ariketa batekin, eta gero korri. Kola gizu egin behar direla indar ariketak, beti. Ziduzu egiten indar ariketak? Ondien hasi kirola itxen horten. Gimnasiona punta hona baina. Baina egiten ditu titietatik bera. Bai, Bai, Gora ez? Titietatik nire gorputza hemendik gora ez dago bat ere osatua. Ez, eske nik ere orain arte egin dudan kirol guztia. Lehen ere oso altua ez zinen grados, ez hasi erdibitzen gainera zure gorputza egin, sale dut. Ez zen beharrezkoa. Hemen ez dute ikusten zen bat iraurtzen da. Eserita deno gara, ez? Parez parea. Barka, Julen, bai. Ez, hori, bai. Justu 10 urte egin ditut, lehengo astean 10 urte bete ditut korrika hasi nintzenetik, aringe. Bai. Eta nengoen ez aspertuta, baina bai pixkaia horrela
motivazio falta txiki batekin. Ez que, a ber, haringarin gehitxi, Julen, ezitzu Gogorra. sinestu guzteatzunik. Total. Ezitzu Ez zait sinestu. gustatzen astea, baina bukatzea gustatzen zait pila. Ja. Bale, Julen, baina tarteko prozesu dana. Ez, baina Osea, zini tarteko guzteako, ere, tio. behin hasita gero, A ber. tarteko ere, ez, osea ez da, gustatzen zait, gehiago gustatzen zait, adibidez, hor daukazu zu zesta txiki bat, frontoian ibiltzea, pelotan, edo zestaz, edo eskuaxean, edo, politagoa da. Baina korrikak, bueno, dauzka, oso ekonomikoa da, denboraz eta diot, venga, ba, orain, atera etxetik egin, eta ordu betean, gero bueltatzen zarenean, hainbestekoa da, jariatzen duzun endorfina kopuru eta hori Hori guztia. dinu, bai. Kimika, Buah, Aringe. bai. Aringa. Oso natural ateratzen zu euskalkia, Aringe. Aringe egiten duzunean. Bai. Ez entzuten duzu. Ez errez. Ez Ez? errez, zero. Julen, ez Bai, ere? entzuten du hau. Bai. Musika barik, oixe bai izango neukela hain, Ez. Musika es bueno. Mira, musika barik. Bueno, eta entzuten du. Ja. Estraba daukezu, mitiku. Estraba daukat, baina... que no Loju, gaur egun. Hontan, Loju. hontan. Haneu peinen bikot estraba, Baina modi da. estrabak, osea, ez zaitu azkarrago egiten, ez, ke ba, no, Baina gero hor publika, Ematen beste du izaten baietz. jot. Ez. Eta zuen hartin zelan zeu eze hori begaldetu nahi zuetela. Antion? Zeitxo jentzulei esango diegu, nor da gazteena, nor da zarrena. Entzulek ez dakite? Ja. Igual ez, egin Entzule apostu. sorpresa hartuko dute. Egin Seguruenik, apustu, vale? bai, Utziko egin dugu apustu. airea. Aldrebes zatotzue? Bai. Bai, Nabarmen. Zu zarrena eta zu gazteena. Bai. Ez que, bai, Esan ematen duzu du. zu eta horrela gainera irratiaren magia, ez da? Oso, no? Zu eta zu, Claro. ematen du, bai, ez? Ematen Eman du. lezake. Ja, Bai. mitxo. Gure artean ondo. Edo? Bai. Begira, Egia justu, da- atzo poteoan aritu ginen izketan hortaz. Bai. Bai. Kau, guk pasa ditugu urte batzuk, bereziki 3 urte, gure bizitako 3 urte, Bai, oso elkarrekin, bai. elkarrekin egi. Ja. Baina bi herrin zeu ezelako alkarrez. Bai, baina bi herrin ari gara esaten, pasatzen dituen adibidez astean 2 egun, goizeko Bai, han murrizketarik ez zegoen. zazpietarako ia elkarri pegatuta, eta gaueko 9 arte Hostia. elkarri Astean pegatuta. Astean bi egunetan egiten Bai. den hori, bai. Eta gero aizi aldixen be alkarraz egotez Bai, ari, claro. Txarangi eta... Bai, edo gurasoen etxera faltzera joan da, jode, hemen ere badago, eta horrelako... Bai. Bai, eta horri izan genuen Baina pixat ondo, ez? betekada bat, eta orain ja, hori ja oso orekatuta daukagu. Bai. Egunero ikusten dugu elkar, lanean Bai. behintzat bai, baina... Bai, orain gaude lanaldi erdian, anai bezala, esango dugu baita ere. Murrizketa hartu dugu. txiki bat. Bai. egon da. Ez, baina nik uste dut beti izan dugula oso harreman ona, eta elkar oso ondo hartu izan dugula beti. Aldi berean, eta igual izango da gehiago mutilen arteko kontu bat, eta ez dago hainbesteko iturarik akaso, ez gaituzte hainbeste ezi hortan, elkarri aldiro galdetzeko zer moduz zaude, baina ez. Zer moduz, ba, ondo, venga, bai, mitik. agur. Kanpotik bai. oso batute ikustezari baina, Bai, eta ala gaude, Baina diot, gero, ez dela esplizituki hainbeste Ja. lantzen igual, bueno, benetan, baina badokazu buru usterik, edo gertatzen zaitu zerbait, edo tarteka egite ditugu horrelako kafetxo bat hartu, eta gure agendak eguneratu zentzu hortan. ezta? Konteatze zuen baina alkarri, osa dinot zuen hartin, Bai. zenbaterainoko konfiantzia berez. Konfiantza erabateko, Totala. Bai. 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 Eta gero Osea, nik uste, intimidadik. aparte egia eta ez du hainbeste verbalizatzen da, zer modu zaude esan da hori, baina nola ikusi dugun elkar normal ondo, eta igual ez hain ondo gaizki ere, osa, Bai. badakigu. Eta beste Bai. azpali badago ondo, badakigu, eta orduan hor geratzen gara, eta... Baina, bueno, gure artean ere klasiko bat izan da jakitea, pizka bat igual azerre gaudela gure artean, eta hori zuzenean konpondu beharrean. Elkar kastigatuko dugu Hori pixka da. bat. A ber, nola, Indi- nola. A ber, zelan izan Diferentziaren di alkarren aktiboarekin. jarrerak, azarretze sarienin. Nahiko, Julen sutsuagoa, seguruenik. Bai. Ba, ez zu biziagoa zara. Diot, Ez baina, fizikoki ere. eta- galetu duzu asarretu izan garenetan. Imagina, azarretu izizari da zein da zuen jarreri batak igual berbaipez, bestik igual Bai, konfort. hori, berbaipez. Berbaipez, Pixka bat, bai, lehen da bizi hau. Bai. Eta... Eta gero ja, azten garen elkarri hostiaka hori ja fuerte, pa. Baina, osea, izan ditugu horrela, osea, ez da esku batean eretzaizkigu kabitzen. Ez, alrebes, esku batekin oso hori eskontatuko genituzke. Bai, badiru bezala. Horrelako zema izan ditugu, baina, lehen da bizi, hori, Bai. Distantzia. azarren hau eta badakizu. Bai. Baina eukizu azarre holan, gogorrik. bueno, ez da Gogorrik, normala da, gogorrik, a ber, gogorrik. Bai, baina, bueno. Azarretu izan gara. Ba, eta gero askotan da, arrazoia pixuzkoa baino, harrapatzen zaituela igual momentu bat. Bai. Biok ere gainezka, Bai. eta, eta gainera hori, ari gara irratian elkarrekin, eta igual dira askotan, gauza txiki asko, Ja.
errenegatzen zaituztenak, pixkanaka. Ta pum! Eta gero golpe handi baten aurrean, ez da, baina esate ditzute. Gero askotan, timing oso ona izan dute gure haserreek, askotan tokatu direlako herriko festa bueltetan, eta aukera eman digu gero, ezkerri bizkarra eman da gero, herriko festetan gero. Antxo! Bueno, venga, Gaixetan, nahi, Honen alkoholaren bertuteak eta... Hostia. Ondo. Eta txikitan adibidez nolakoak zineten, nor jotzen zion nori? Bate jotzen Bueno, kontuz. Zein zane Boxeo izarra hain ginen, zebana? Bai. Agindu? Zarrenak, berbi izan eske onan. jendeak ez dakit zein den. Ah. Ez que agindu ez. Julen da zarrena, Bai. bale? Bai. A ber, agindu. Agintzen zuen amak. Osa, hau askotan kontatu izan dugu, Baina baina... esan nahi dut zuen hartin be, bisotako bat beti ongo daiguen, bueno. Ez, baina... Osa, Juleni tokatu zaio amore ematea baita ere. Zego, anaia txikia da, orduan batzutan utzi hartzaio anaia txikiari, pentsa dezan, boterea daukala berak, ezta? Naiz eta Julene jakin, nik 3 urte gehiago ditut, eta kudea dezaket, edo manipula dezaket anaia. Jo, Antxonek, Ostiarik fuertena, elkarri eman diogun ostiarik fuertena, Antxonek eman zian niri, Eskantxo, Bai. Badau kasu Behin, konkretu. hombre, Oso batek legire gobarritu dizkigun boxeo guante batzuk. USA jartzen zutenak. Oso jankiak. Bi guante pare bat, geneukan. Eta orduan bakoitzak jantzi zezakeen guante bat. Uzten nion Antxoninik eskubiko guantea. Porque zu ezkerra zara. Boxeoan Iztearren. eskubia, naiz? Baina ezkertia Ni idazten. ez gauza hortan Bisexuala da, oso bai, oso trans naiz. Baina hori jente askok, hori eskerti askok ukitzen Trans. dabe. Tipo, Bai. eskertiarra baina Match gero... mix. Bai. Zestan, ni pelotan eskubia naiz. Vale. Bai. Edo arriba botatzen. Bota arriba, turruti. Karo, zestan derrigor eskumia zen bizu. Aparte, bai. Baina niri sortzen zait eskubiaz. Zestan jokatzea. eskubia, pilotan ere bai, Bai. eta futbolan txarra. Bai, hori da. Ez bat ez beste. Boxeoan nik emango nioke Antxoni gustora eskubiarekin, baina nola, beraz zen, orduan, ni baino bajugoa zen. Eta uzten nion eskubiko. Nosko kontukin gabiz berbetan hau da, ama bosturtaz? Gutxiago. Nik 6-7 bat Ez, urte? begira, datu emango izut, 11 gora. Nik Bai. 11 gora, bai. Bueno, nik 8, beraz. Zuk 8. Vale. Ez que belarritako banu gaina. Bai, Julen DDH. Belarritako banu gaina. Belarritako baneukan. Orduan, aitak esaten zuen bizka. Bueno, Jule, baina utzi pixka bat, eta nahiari, eta nahi nola? Utzi nola? Ez. Hau da, parez pareko konbate bat, mesez. Aitzen parez parekoa, noski, baina nire buruan bai. Orduan, anai, nirekin gupidarik ez izan, eman egurra, Ez dut egurra emango, ez dela, txikitu egingo zaitut. Baina ni sartu nintzen pixka bat zera dinamika hortan, eta eman nion eskuin krotxeta. Eskuin krotxe, eta eske belarritakoa ateratzen salan egan. Eta gero, eta horrek argitzen baita ni ere nolako persona izan naizen. Antxonek egin zuen negar, Antxonek egin zuen. Osa, kao, zeni, orduan ere, begira, orduan ere ginion, osa, kastigatu nuen indiferentziaren latigoarekin, kendu nuen guantea, eta txinatuta joan nintzen, eta orduan ikusi zuen jodez egin dudan, nere anai maiteari jodiot fuerte, eta sarretu egin da, eta orduan berak egin zuen. Ai, Antxon, ez dakiz zeba 8 urterekin ere imaginatzen zaituz bigotearekin. Hori izan zen, 12 bat urterekin edo, amak esan zidanean, Antxon, daukazu sombra. Baizera! Sombra daukazu, gainera gure ama Euskalteko irakaslea eta... Axun! Izketarako modu hori ikasleekin bezala, semeokin ere erabilizan du. Antxon, lasai, ez da, daukazu la sombra... Eta kendu izen duen sombri? Eta kendu nuen sombri, izpilura begira, eta ez dean batzuk esate dute, ez da, bueno, niretzako gizontzen Lehenengo aldiz, bai. iniziazio erritual bat, edo jabeza, gizontzen ari nahi, eta nire kasuan zen, ez du nahi hau. Segin nahi dut ume izaten. Jama. Vale, Amaitxo sarrerik, bai, lehenengo kontentu partea hori. listo, bueltan arrosalirekin gatu. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Bueltaua eta daukau arrosalin atala, bisok esautu zuen arrosalin. Hori eta ordai azpikoa daukagu. Bai, jaizu, Ona, hau nork ekarri duen edo? Edo nondik? Cristina Janariren da. Hombre, Amaren Cristina. denatik? Bai, karo. Cristina. Altxasuko ordai azpiko honena. Fruta dena da zela, baina... Bai, Baita bueno. ere, fruta, Hau da, ordai bai. azpikoa, bakaraua, Oso ona, bakailaua. haue. Oso ona. Dena esnea hortxe daukazu, herriko produktua. Kilometro zero. Kriston publizidadea. Badakizu, erosi. Hori. Bueno, arrosali Arrosali. daukagu. Ia ze kontatzen digun. Kaixo, kakitas bonititas Julenito eta Arantxonitas eleik sase matxiz. Niro sondo, arrosaliren erreinu kristalinoa inoiz baino kristalinoakoa dagoelako, eta zuek inoiz baino guapoagoak.
Hala ere gauzatxo bat esango dizuet, anaiak izan arren ez daukazue elkarren antzik, ez alda bat adoptatua izango. Asun iraldetu beharko diot, oa jajara. Bueno, en fin, jolas bat egingo dugu. Gai bat esango dizuet, eta bi postura desberdin izango dituzue, alde edo kontra. Batak aldeko postura defendatu beharko du, eta besteak kontrakoa. Eta melasu da zuek benetan zer pentsatzen duzuen. Ulertuta guapitos. Bastadia jokuari eri egole, haupa elordi mekauen dios eta haupa altunar eta haupa Euskal Herriko erradoi eta buruan guztiak. Eta Operazion Triunfo. Agur eta animo bisitsi ezflai. Gokorra. Ai, ama, Rosali, bereta, patzen nahi tarrazko, ma? Ez dauka zentzurik. Bai, mango diogu aitortza Euskal Herratiako bai pasasaioari ze ideia esango nuke hortik atera duela. Aposturak hartzearen. Bai, debate moduko bat egin geu. Jone bengoak eta Joran Parantzak egiten dute hor bai pasan tartetxo bat, zeinetan ba hori. Euskal Herratiak lizentzia zordiola beste norbait. Ez, baina, bueno, euren inspirauga. Ordun, bale, debate moduko bat egin geu. Bai. Osa, izango da konbate moduko bat. Eta... Guantean non jarriko nik ezkerrean edo eskubian. Oengu nahi zuen modu nipini. Baina, oengu... Telebistako debatetan pixat egiten dela hori. Bueno, zu alde, eta zu kontra. Ez gara baino originalak, eta bai pasakoak ez dira baino originalak. Bueno, oengu zuek erabakiko zu ezin alde da zin kontra, ez? Kontralde edo kontralde. Itxoin, hemen originala izan daitekena dela, aukeratu ditugun posturak direla bakoitzaren personalitatearen kontrakoak. Vale? Adibidea da. Adibidez. Seme alabak. Bai. Eskontzetan, zehazki. Eskontzetan, bai. Seme alabak eskontzetan daukuz ipinitza, ez? Vale. Edo seme alabak eskontzetan. Eskontzetan. Kasu hontan, Julenek seme alaba daukez, Antxonek ez daukez. Aberta, gero igual iritzi xaldala izen diferenti, Antxon dago seme alaben alde, eta Julen kontra. Vale. Eskontzetan. Eskontzetan. Ez que eskontzetan zeba. Eskontzetan. Holan daukuleko ipinitza. Bueno, eta beste gozat, hori debate badalako, bai, bereze. Hasiko naiz? Bai. Hasiko gara. Bai. Txoin, zen baten bora jarriko dugu. Iru minutu. 3 minitxu. Vale, eta gero esan ingeu, zinekin dabe nobeto. Claro. Beira. Txoin, Utitz egiten niri. Azteko, Euskal Irratia ipatu duzu, Euskal Irratiko batek, ez du esango zeinek, ezkondu zen, bere ezkontza handuratu zuen, debekatu zituen aurrak, txoin, bereak izan ezik. Ostra, baina nireak etorriko dira. Listu zaiule. Zuenak ez, orain hasi. Baina hori etzen debatearen parte. Ez, mesedez, ezkontzetan seme alabak bai, da oinarrizko printzipio bat, diot, nola egongo da etorkizunean ezkontza bat, seme alabek ezkontzearen probabilitate hori, aukera hori, aurrez aurre ikusten ez baute. Ezkontza bakoitzean, igual zutxu egin ari gara prestatzen, urrengo ezkontzak da, ezkontzetako arrobia, hor dago, umetatik ikusi behar da hori. Hostia. Zu umetan joan zara beraz ezkontzetara? Enaiz gogoratzen, baina segurenik. Bai. Bataioetara, eta horrela. Eta orduan zergatik etzara ezkondorenik? Bueno, kontuz, gero, umetan ikusi bali maduzu zer den ezkontza bat, zer den ezkontzea, zergatik ez duzu. Bakizu, zuek eskuindarrok horrela ikuste duzu bizitza da, edo A, edo B. Ez eskuindarra, ez neoliberala naiz. Etxuria edo beltza, baina gero noski, erabakiko du aur horrek ze izan nahi duen. Edo ezkondu nahi duen, edo ez. Baina sikiera, ez ezkontzeko bada ere. Aurrek... Ez ezkon... Utzi? Antxon, lasaitu. Julen, jarraitzu? Aurrek molestatzen dute toki guztietan, ikastetxean daudean izan ezik, ze orduan bakarrik irakasleari molestatzen diote. No. Toki guztietan molestatzen du aur batek. Osea, aur batek egiten du negar, dauka usai txarra, eta ez daki ipurdia bere kabuz garbitzen ere. Orduan, zu ari zara, ezkontza batean. Ziduzten, Ari zara ordaiazpikoa jaten. Ziduzten, Ezkontzetan ere emateute Kristina Janarien dako ordaiazpikoa, eta atorkizu ume bat, esanez, garbitu mesez nere ipurdia. Hemen galderi da, umien leku da eskontza bat edo ez? Bai? Ez? Ez, bai ez. Baina horre ez dugu bat egingo, esan dute, nire ustez bai. Niri esan zait hemen kontra egoteko, orduan. Usai txarra eta embarazua, hitz egokia zintu ontan. Ikusten duzun lekuan, nik ikusten dudana da ume txiki baten ilusioa. Eta bere irribarra, eta iruditzen dait ezkontza bat, alako leku, behatza,
Ezkontza bat alako leku basatia izan da, eta esango dizut, patetikoa ere zentzu askotan. Ze behin hola ume izan ziren hoiek, orain, osaba izeba mozkor bilakatuta, ze egiten duten dantzapistan, ez da? Iruditzen zait, espektakulo horri badago kiola xamurtasun dozu. Claro, Antxonek nola... Xamurtasun hori emate dute un. Nola monologoak egite dituen debatearen formatu ez dauka barrenatuta. Osea, da, hitz egingo dut nik, eta gero berriz ere nik, eta jarraituko dut. Vale, Julen amaitxoa gero ja balora Vale. Aipatu zu aurren ilusioa ezkontzetan. Bai. Momentu honetan, Antxon, aitortu, zeintzuk izan litezke behar bada munduan gehien maite dituzun aurrak. Nire hilobak. Vale. Ez lieke ilusio handia egingo bereien osabata izeben ezkontzara joatea. Ja, baina ari zara... Urrengo galdera. Ematen, beste. Vale, listo, amaitxera. Deliberazioa nik 50, Bai, berez bai. Oso ondo, Edukia sortu dugu. Edukia urten da. Ahora batez ere Antxonek hitz egin duenik, Baina... Hemen urten da galdera bat, aber, Antxon, nos eskonduko dan. Baina bai, Antxon, utzi jozu gehiago hitz egiten. Harreman irekiak, bai ala ez? Julen dago harreman irekien kontra, Vale. eta Antxon dago alde. Hau inungo irizpide barik epinigula. Hori da, argi gara da hile, ere? Bai. Baina, Julen hasi ingunzu. Irizpideri gabe, egia da, aipatu da eskuindarra eta neoliberalismoa, eta Antxonek badauka harreman nahiko ez liberal bat, baina bai neoliberal bat. Ze bizi du bere harremana oso elkarrekin bai, baina bueno, bakoitzak bere espazio ere. Bakoitzak modurik onena. Bakoitzak bere pisoa ordaindu, osea, bi piso. Maitasun burguesa esaten dugu. Nik nire harremanean gu daukagu piso bat, eta bizi gara biokor denbora guztian. Eta Antxon bada hortan pixan neoliberala. Orduan, ni nago, harreman irekien kontra nago nik. Kontra. Izan ere, Antxon, zuk, lehen galdetu digute, zer moduz? Zuk bizitza, ixilugu zara? Zuk bizitza egonkor, orekatu eta harmoniatsu bat bizi nahi bali maduzu, ez? Zer esaten digu Jesusek? Bilatzeko persona bat, eta horrekin eriotzeraino egin behar dugula zerura eramango gaituen bidea hori. Orduan, hortik ateratze gutxa da, Satanas izatea. Orduan, zu, ez da harreman irekin kontra, dibortzioaren kontra zaudez. Egin behar da, iraun. Aguantatu iraun. Eta ondokoa... Aurpegia kistez beteta daukazun arte, zeia ez zaizu gorrotoak agintzen marruan, ez da? Eta, hortik ateratzen den oro, da hippie bat, eta usartuko nez izatea dela bizioso bat. Vale, bizioso eta hippie, erantzun, Onartzi duzu horrelakoak, ez da? Bueno, erantzunzuk, Antxon, erantzunzuk. A ber. Julenek hemen planteatu duen formula hau, formula hori, badakizu zer den? Formula hori da, adar fabrika erraldoi bat. Ze denak esaten dute, no? Ez hemen egin behar da, zure bikotearekin iraun eta segi, baina hauek ere, jende honek ere, baditu bere pasioak eta baditu begiak, Ostra, hau akusazio bada bai, Eta askotan begiak oso luzea gainera, Ze ikusten duzu hor baini, emaztearekin, baina ondoko ari ere, ondo begira. Orduan, pasio hori beste era batera kudeatzen ez dakitenez, gero, hartzen dituzte lau txupito, whisky txupitoak, zure kasuan, segurueni gainera, ikusita ze moldetako horrela kristau zarrazaren, eta ardoa. Zezenetara lagunekin. Ni naiz kristau berrian, Jon, eta nik hartzen dut tequila fresa hartzen dut. Eta gero gau batean, bakizu, Zuza esaten harreman irekisek edo bezala nadarrak. Hori ez diot, badiru diela, hemen gizakia dagoela diseinatuta, kide berarekin urte luzez irauteko, eta hori dela behar duguna. Noski baietz. Hori izango duzu. Adar fabrika, klaro. Eta norra gertu da hemen adarrak jartzearen kontra. Ja, bale, ados. Jarri adarrak eta gero eskatu barkamena Jesukristori. Noski. Errezatu, bosta Ave Maria eta hori guztia, baina bikotetik atera gabe, eta bikote horri eutxita, eta ez bikotean, ni gaur horrekin eta zu beste, hori da kuxidade bat. Uste dut esan duenarekin. Adarra jarri behar dira gauez eta ilunpetan eta beste inork edo inork gutxi ikusi zaitza. Audientziak berak argi ikusiko dela hemen zer dagoen. Enai sartuko hemen benetan. Zuzara pekatari bat. Ondo, bueno, izan dut bat bizka bat. Bai. Vale, lasaitxe zari, a ver. Ez nuen espero Julen joko zenuen ikerli. Hortik ez. Ondo, bueno, rauzua, ez da? Bai. Debatetan posizio bat hartu behar bali mauztu, oso muturre. Bai, zilegiz, ondo. Vale, adarrik ez ipini, hori izango lo único, adarrik ez ipini.
Bai. Gure audientzia izango zeu, adarrik ez ipini. Ze grados? Eta txoin, baina orduan gure audientziari izango digo, osea, harreman irikia, osea, claro. Nik ez du esan ezer, Adarrik ez nik jarri. ez adarrik ez ipini. Ja, vale. Sin más, ez? Eta harreman irekiak baita ere. Baita ere, nahi bada. Ez egin parekoari, parekoak zuri Hori. egiterik nahi etzen nuken hori. Hori da. Gero, Adarrak zer- ipintxeko hortako Horregatik, ireki bat euki. Diogu adarrak ez. Adarrak ez. Listo, horraino esan. Super despetxatuak, Sartu zareten egotean zuen orain Ez. bugara moderatzaileak orain. Bakarrik ezago adarrik ez, sin más. Bueno, total. Vale, Azkena. azkena ingeu. Hau gaina, bueno, interesanti zeleike. Operazio estetikoak. Antion dago alde, Eta eta Julen kontra. Julen Claro, kontra. claro. Onartu beharra daukazu, pixkat bizitzak, eta aitatxok eta amatxok eman dizuten hori onartu beharra daukazu. Egia da, Sodurra ere bai? kasu batzuetan, Hau kasu guztia onartu behar horregatik, dagoa. erresagoa da, Ez dagoa lekurik hau guztia onartzeko ni. hau onartzea erresagoa dela. Kasu, osea, baina, eske horri kontra egitea da. Claro, baina edo gaude estetikaren alde edo kontra. Ez du balio, ni mundura oso estetiko etorri nahi zenez, nik egingo du nirea eta gainontzekoak izorra ditezela. Zuk ere nahiko duzu jendea pozik egon badin eta denok ez daukagu zure hardware bera, Ez, sentitzen dut. Beharko ditugu egin zera batzuk. Konturatu naiz, alako debate, fikzio debate bat antolatu nahi izan duzue, baina egia da, nik ez dut estetika operaziorik egin, eta Antxonek, Bai. duela pare bat urte, txoben pixkat. Hau da, Julenek egin maite dena da, gizurra. Bai, bakize esango da ben. Operatu zuen sudurra, eta biketatik eta arnasa ondo hartzeko, baina, esan zenuen, doktoreari, zirujauari, esan zion, hor barruan zaudenean, pixkat, puntia, pasa lima. Erantzungo dut, bakizu. Antxon ez alenengu, jende asko kitxen da hori. Buloen aurrean, hemen dator zientzia. Niri egin zidaten septoplastia bat. Bai. Eta hori da egitizutela barrutik, nik lekua, gainera ondo barrura sartzeko ere. Bestea da rinoplastia bat. Niri egin zidaten septoplastia. Osa, estetikoki esen duen aldatu? Ni, da bat okerra eta arraroa, lehen bezala, sudurra. Bai, baina orain egiten dut, zurretik arna sartu. Zoriontasuna. Begiratu operazio hori esan izan. Bai, badakitein emio neupe. Baina, biura motoste. Hori izan dugunok elkar ezagutzen dugu ahotsagatik. Hombre. Egu dod. Boku daukaz. Antxon operatu zenean, gure semeak deitzen zion osaba porrotx, zezeukan sudurra horrela gorri-gorria eta hondi eta osaba porrotx. Bueno, operazio estetikoak ari ginen, ezta? Nik Nik kontra nago, ez? Hori da. Onartu gara daukazu, Antxon, jainkoak eman dizuna. Berriro jainkoa. Nik askotan entzuten dut, Eleizarekin topo. jendea hau esaten, ezta? Operaziorik ez, nire gorputza templua da, ezta? Zateute argudio nagusi. Bai. Nire gorputza da templu bat. Zure etxean ere egite dituzu obrak, ezta? Nik ere nire templuan, nahi dut igual lur zikin hori aldatu da dengoz. Ados. Eta zokaloak berritu. Ados. Ba, orduan, lehentxeago esan duzu bezala, joan zaitez zu zer horri templura, eta lan du gorputza, egon bizka bat. Aurpegia ez da entrenatzen, hori ikasi dut, templuan. Egin fuerte, saiatu zara. Aurpegia... Sudurra txikitzen, jarri, txat GPT-ri galdetu, nola txikitu dezaket, era natural batean ere sudurra, eta egongo da... Aurpegia ez da entrenatzen. Egongo da, fijo zerbait? Nola da, aurpegia hori? Nola goza Instagramera horri bat. Baina egin berrituzu seriak, Antxon. Osa, ez da nahikoa horrela mukiak. Egin berrituzu. Ai. Listo. Bai, ondo nago. Ai ama, oso ondo. Bueno, total, operauko zeunke zer edo ez? Orain ja benetan. Orain ja benetan. Kontua hilearena da, guri, ezagit, mitoaro hori ere iritsiko zaigu. Bai. Momentu zondo, Nik 32 urte beten dituen Jodero jane. egin nuen lan, egun osoan, da etzen izan horrela egun berezik. Baina tartean, moztu nuen hilea, eta izan zen. Badago zer moztu 32 urterekin, beraz, ospatu nuen hori nolabait, ezta? Eta uste dut, nik enuke hilerik jarri nahi. Baina ipiniko zeunke? Ez dut uste. Ondo irutzen zait, jendea jartzearen eta, baina ikusten ari naizena da, nolabait bihurtzen ari dela hau, pixkat hilea galtzen hasita, baina nola ez duzu jarriko? Ja Bilbon egin ezakezu, da super erresa eta... Ja zara Turkiara joan behar. Sekulako aukera izan da, aprobetxatu aukera hori, ez da? Igual, niri gehiago gustatzen zait pixkat kiroltasunaren kontua da esan, hauxe dator, edo hauxe doa, hobeto esan da, hilearen kasuan. Beti esan izan dugu guri, ikusita etxean zer daukagun erentziaz badatorkigu.
Osea, Bai. atzera kontua hasi da, ja. Ari da kopeta sold out egiten bizkanak. Ba, oza esango daukazuen eadin berez jentik ja. Hori ba, Ba, ez ondo. Nik beti esan dut, badauzkat argazkiak, ja, bi semeekin, osea, Eta uliaz. bai, hori da. Noiz bait, esan izan dute begira, ureitak bazeukan edo. Ea erentzian jasotzen dugun ere, beti esan izan dugu, gure aitaren... Duintasun hori ez. Bai, mesudapolismo hori esan behar nuen. Ja. Osea, gure eta bezan, ya está. Vale, bueltan entrevistaren bigarren partearekin gara. Zer diogu? Zer diozu? Vale, bueltauga, hau da elkarrezketean. Tranquil, jan, Antxon. Bueltauga. Jan. Karo. Baina bueltauga. Hau da elkarrezketean bigarren parti, eta bigarren parte honi gaina ditzotzeu. Zer diogu? Zer diozu? Kalzadoraz ipinitxeko izan buru. Eta, bigarren parte hontan, Kariz, nahi gu jakin, zuen arteko liskarrak, anekdotak, liskarrak ja ezaguz. Liskarra? Anekdotak. Anekdotak. Txikitzeko kontatu ez dituzuen anekdotak nahi guz jakin. Bai. Anaiarren artin beti egoten di, jolasak, historia diferentik. Ez dakit dukezuen alkarraz bizizendeko lan momento tragikon bat, barregaren bat. Bueno. Ja, bai, ez da? Tragiko. Negarrez aztea hemen, bapatean, Zentzortan, hemeroteka eta oso manejatzen dut Julen. Bai, gure harremanaren artxiboa, oro artxiboa, darama Juleneko zondo. Niri guza ez zait, hau, igual, movida da guk ja irratian ia dena kontatu dugula. Ja, edo gure kasan eta igual ere bai. Baina bardin da, irratiku, pero... Asko guza ez zait, ze gainera ikusten ari naiz, momentu ura, irudi ura, Antxon Dabiok gau pasa... Ni hasiko naiz, eta gero zugukatu. Gau pasa eginda, gure gurasoen etxeko balkoian eserita. Zemat urtaz, parentesi, Txoene, ni unibertsitatean Antxon oraindik ez. Vale. Eta ni Antxoni esplikatzen nola enrollatu hartzuen eskabatek. Baiz! Hor zebilen Antxon, zirtolaritzan asteko asmotan, eta nondik hasi bersoa osatzen ez da. Bale, eta nondik hasi bertsoa osatzen nola esplikatu zen. Baina literal kontauzen zen, edo zer? Ni behar nuen hori, ze ni izan naiz beti oso beldurtia, baina hortan bereziki. Bai, Antxon? Ematen zian beldurra azteko, kalabaza jasotzeak. Bai? Sekulako beldurra baten zian. Kontrako irudixe motozu, nitzako, Baina hemen barruan, zeuste gozu. Ez, nik esango nizuke. Barruan hau txiki badago, eta hau txiki horre dauka autobusero itxura haukan tipo honen barruan, badago... Emate dut pizka buseroa, zarkandura honekin. Laburundesakoa, aiama. Pena da, ze gerora ikasi dut jode, kalabaza jasota, ze ondo baita ere. Bai. Kiroltasuna. Lepoan hartuta segi aurrera. Baina lehenbiziko zera hortan, eta nola egin, eta izan naiz beti hortan oso kakatia, eta behar dut beti dena egoera ondo kontrolpean izan, eta nola, eta zer egin, eta zer esan, eta barrezta. Eta orduan hau zen, ni nahiko berandu, Batxilergo bat, zu. Bueno, berandu. Ari gara... Lehenbiziko musuak emateaz, eta... Bueno, ez da berandu ez. Lagun mordoa daneukan ja ezkontzeko planak egiten. Ja, umek. Lagun ziren bizioso. Baita ere. Baina itxoin, hemendik ere esango dugu bada, ez bada igual dauzkagu entzule edo ikusleak. Tope lasai. Edade hortakoak eta inoiz ez da berandu, en plan. A ver, ni be zentzu hortan orduan berandu, zen ni be batxiderrin igual. Ja, igual ni presioaren kontra egin nahian, ari naiz presio gehiago sortzen. Ez, a ver, esango guestauela edadik ezetako. Baina bai bada estereotipo bat edo. Bai, bada. Eta bada presio bat, Parranda egin da gero, han balkoian, eta Julenek garai hartan bazuen sineskeria bat edo, ea baduela zientziatik ere, zen zuen, oera joan aurretik edango litro terdi ur. Bai, botila osoa, eta bi arrajerik ez du izango. Behar duzu hori egin. Eta hortan ari ginen bitartean, esan nion, eske hemen ari naiz, eta tipa hau, eta baina gero, nire galderatzen, gero ze ingo dut, musu ze emango dio. Eskuak zer, nola. Eta Julenek, esan zidan, egin zuen trago luze bat. Eta esan nion, hau esan da. Eta esan zidan, zuk gogoan duzu Antxon, amari lehenengo aldiz titia nola hartu zen nion? Julen itzela. Eta esan nion, ez du gogoan hori. Eta nola egin zenuen badakizu Antxon? Ez. Zenak egin duzizun. Gauza bat,
ondo esatzun. Baietz. Egixe, instintibu da hori. Eta orduan, Oso ona. Hori egun ematean ere semei ere. Vale, baina ordun esan Jakintza zen horrekin- lagundu berez, ez? Bueno, bai. jakintza horrekin joan itzen Kendu nion presioa. Hori da. Jakintza horrekin joan itzen eskaren gana, da segintzen zuzenean titia, jarren, a bera. Mesedez! Hanik, umetan hau egin nuen, anaiak esan dit! Esan dit anaiak titia! Ez, gero, ondo, Gero egia, musu batzuk eta gero beste batzuk. Da, lortu Baina, zenuen. instintiboki urteatzun ordun. Bueno, Institutiboki eta fortzatuta ere, bai, pixka Bueno, bat. ja, bai. Bai, edo guazen, eta... Da ondo, azkenean baina. uste dut, berak ere... ez baina, Lagun, askotan gertatu da hori, beste aldeak esatea, venga, guazen, eta... musu egokiak izan ziren. Diot, musu egokiak izan ziren. Bai, harreman gerora, batean hasiera izan zen. Bai, irurte. Begira nola erakutsi nion. Beraz, Oso jatorrarekin. Ah, bai, Beitxu, bueno, Julen. Nik orduan enekien zertzen hori, 2 urte neska batekin enekien. Ah, ez? Zu solterixa profundo. Lehendabiziko bikotekidea, etxera antxona egarri zuen. Ah, bai? Ostra, esklusibi hori nekixen. Oso jatorra. Bueno, aholkona emozen zen. Nik uste bai, ez? Aholko asko kontu zen. Osea, importante da testu ingurua ere. Gau pasa egin genuen eta ere ginen balkoian ura edaten, baina... Orain kontatu duen bezala, esan dut berriz ere. Oso ondo. Aholku ona. Ya te digo, nik esango nion beitu, Juane horreta. Eta venga, tomatzen bat Titiaren metafora. Titi hartzea, bai, hori da. Senak aginduko dizu, Antxon. Zenoak aginduko dizu. Hori, Orokorrin aholko asko mote zeuntzezan. ez. Orokorrin, ez. Nauzi txikira, ez? Ez, gainera, ia momentu batean kontzienteki utzi nion aholkuak emateari, ze, adidez, behira, horatzen naiz baita ere, behin, etxeko salan, kaja sorda, zuek badakizu zerren? Ez. Kaja sorda da, tanborra jotzen ikasteko etxean, edukitzen den da partxe bat, eta orduan ez du zaratarik ateratzen. Balea. Bateria elektronikoa dauden bezala. Karo. Ez, eta gogoratzen naiz, nola erakutsi nion Antjoni, mugi, gorputori gogotxu jotzen, txarangarekin gero jozezan, tamorrarekin, gogoratzen naiz, etxean CD-a jarri, eta batean pasatzen kaja ni baino beto jotzera. Eta telebistan hasi ginenean ere, igual esaten ez, kamerari, hau eta bestea, eta orain berak aurkezten du miluzte, eta nik ez, orduan, esan nuen, jazta, gelditu antxo. Ez erakutsi. Aholkuak Julen gorde zuretzat. Nik orain, emango dizkiot aholkuak monologoak egin ditzak. Aurreratuko nago eskuinetik. Ai, ama. Ze hona, eta badaukazu hola barrabaskeria hitza da. Fijo izuela bat. Etxean pasa zaizuen zerbait, igual mueble bat hautsi edo... Da, gero sekretu gorde gurasoei. Ze hortan, esango nuke biok ere izan garela ausartak eta trasteak baino pixka koldarra. Bai. Espektroan, gehiago haude kakatien aldean, ez da? Orduan izan dira... Pauso bat normalean beti atzera ematen genuen, aurrera baina. Esto sinesten esto zuela, inzo segurasoei gero okultau edo... Bueno, egin genituen, baina horrela oso gogoan dagoadan bat, karri genituen etxera hamster batzuk. Hamsterrek ez dute sekula bukaera ona. Danok eukiguz gaina. Gure etxean, areta gutxean. Karri genituen guk, gure ekimenez. Vale, oza, gurasoei zer zamarik. Nahi dugu hamsterrak, eta karri genituen hamsterrak. Pluralean, hamsterrak. Bai, bi ziren, eta hamster bat bakarrik hor, gaixoa. Eta ez genuan kaiolarik aurrena, ez genuen hortan zinezen, ez da? Guna ditugu libre... Hamster zoriontxua, jo zoriontxua gomezela guna genituen hamster zoriontxuak. Eta improvisatu genuen alako zera bat, kaiolatxo bat edo, kaxa bat. Improvisatu genuen, egin zuen aitak. Guk ez genuen ezer, guk egin genituen ukitu ere egin hamsterrak. Aitak sartu zituen hor, eta guk nahi ditugu hamsterrak, baina... Ikusi bakarrik, nahi ditugu bakarrik ikusi. Eta hori zen ostegun gizen bezpera. Eta iritsi zen ostegun gizena, esatu ginen, sukaldera joan, eta topatu genuen alako... Sarraskia topatu genuen. Sarraskia zera bat, erresistentzia moduko bat egin zegoen horre garbigailuaren parean, taperren bitartez eta horrelako bunker bat edo, ze antza, jan egin zuten kaiola, hamsterrek. Kartosku? Eta kaja batean egin zuen aita kaiola bat oso guapoa. Janei, ben? Baina egin zuten jan eta egin ziren atera. Setiatu ziren hor, garbigailu azpian, aitak hori ikusita, hemendik ez bezala atera zikera. Ez gezkiari zara. Ez, gu esnatu ginenerako, zapata kaja jana zeukaten, eta egin zuten ies lavadora azpira. Nota batean utzi zigun aitak hori guztia, ohar bidez, lavadora azpitik erreskatatu behar izan ditut. Ta orduan zeuzkan, mai gainean, taper batean,
taper baten barruan, eta taperra tapari gabe, bestela, ito ingo zituken. Eta orduan zeuden, nola, salbamantelesa? Bai. Salbamantelesa gainean jarrita, ies egin ez zaten, hori da. Bale, ja zeuden. Eta orduan, gu iritsi ginenean zeuden, bi janzterak gu bakarrik etxean, ostongo izena zen, Beldurra. eta taper barruan, eta aiba. Eta orduan, kendu genion salbamantelesa gainetik, eta hasi ziren eskapatzen, jarri genion berriz, baina ez genuen asmatzen, Oso eskaxak. eta orduan, deitu behar izan genion. Jose Manueli! Ez? Jo, naiz ezertatzen joratzen. Norde Jose Manuel. Maia Monarriz ditu. Kiki Amonarri zen alabazarenari, gure laguna, Vale. Mai etorri. SOS Mai. Maiik ikutzen zituen eskuekin, baita. Eta zuen, izin duen atrapa un hamstera. Mai etorri mesez. Eta Mai etorri zen, hartu zituen mi hamsterrak, musukatu, eta sartu zituen, sartu bertituen tokian. Baina hortan beti izan gara oso. Egon nuke hamsterrekin Jose Manuel bizilagunak ere lagundu. Baita ere. Behar izan genuen jende askoren laguntza hamster horiek aurrera ateratzen. Dutxako eta hori ondo dago, esnatu eta... Ze dutxa? Hau, uste du polita dela. Bueno, bai. Sí. Etzen oso polita izan, ez? Intimoa igual. A ver, Nik uste dut material hona. bai, beste gau pasat egin genuen behin. Bai. Bueno, egin nuen, zu orduan ez orain. Eta, bai, gauza asko pasatziren, gau pasa hortan, Vale. batzuk txarrak, maite min kontuak eta, ez? Vale, bueno. Bai, hori izan nahi dut, hori izan nahi Gero dut. alkoholetan ito behar izan zituen. Vale. Eta iritsi nintzen etxera, eta zen gainera eguberri eguna, osea. Eta hurrengo gunean, esatu nintzen, noan dutxara. Eta etorri zen ama, eta esan zian, atzo zer moduz julen? Eta nik pentsatu gabe, oso ondo. Eta orduan hasi nintzen pentsatzen, atzo zer moduz? Ostia, atzo ondo ez. Eta ama oso insistente bizkat hortan, julen atzo, eta ama ondo, lagunekin, eta horrela. Eta ondo iritsi zinen etxera, eta bai, pozpozik, zergatik ama? Egin duzulako botaka julen. Botaka egin dut? Bai. Oean. Bera konturatu ez? Baizera. Ezinen konturetu? Oean. Ez dakit, begira, ni nengoen dutxan, eta dutxatik atera nintzenerako uraia garbituta. Julenek gau hartan ez zuen bakarrik lo egin nahi. Bai. Eta orduan ez zuen besterik ez bada, izan da nire kompainia. Eta Antxonek hori egin izan duenetan, gurasoak kanpoan. Eta ni komunean. Hostia. Baukidabe zuen gurasuk favoritismoik edo. Ui, galdera ona. Ez. Normalean txikia izaten da, ez? Kutxunena. Nire txean ez, baina. Ez. Gu gehiago izan gara pixkat oso lerrokatuak, azkar eta xinplesateko, ni aitaren semea eta Antxon amaren semea. Bai. Vale. Pixkat horrela. Bueno. Bai. Gehiago igual baitare gure, antzekotasunagatik. Bai. Ez? Bai, izaera eta antzekoa daukagu. Gero, bai. Gure konstelazio familiarra hori. Bai, baina egia da, nire ustez, azken ja bolada hontan, igual pixkat ari garela cruzatzen hor, Ze bat denbora daukagu goian, listo? Listo, amaitxu da. Vale, Berriz isilduko gara, bueltan. oian. Entzularen galdera hueltan. Bai. Entzulearen galdera. Entzularen galdera bialduzku, gure lagun batek, danon lagune, asma honor. Entzule bat, Aman komunin daukeun lagun bat, laurok. Irratiko Bosto. norbait. Jongi. Ez da Jongi, Ez da Jongi. neskida. Andriu. Ez da Andrea. Bitxori. Ez da Bikori. Sara Alonso. Ez da Sara. Un asmauiko zu, Ez que igual ez dut asmatzen, tia. Arroitak Madridetik bialduzku galderi, guazen entzuta. Kaixo tegeriaz, malen eitziberian ez moduz. Hemen nire galdera. Nire galdera da, ze uste duzue dala errezaua. Julen tegeria, Antxonen gorputz barruan bizitzia, eta Antxonen bizitzia. Baina Julen izan da, edo alderantziz. Antxon, Julenen gorputzian, Julenen bizitzia, baina barrutik, konsientzian, Antxon izan da. Ta zein uste duzue egokituko zara hobeto, beste bizitzara. Hala, patxo! Eskerrik asko, Aino. Aino, positxu bat bialdutzugu Madrian. Laizter joango gara bisitago. Bai. Gobe jonbiga. Bai, gobe junbiga. Bueno, galdera. Galdera, hoxe. A ber, ze iritzi, ze Beste rol joko bat, ez da? Beste Bai, dana da rola, gaur. Ez du ematen askorako erantzun, oza, ez dut, hain da erreixa erantzuna. Ainoa, baina mierda galdera. Ez, galdera oso da. Baina, oza, ez du ematen joko handiegirik. Zergatik. Ez? Bai, argi dukezu erantzune, Julen? Oi. Zein egokitzuko litzake beto? Zuk ez? Zina. Ez? Zu egokitzuko zinake hobeto? Duda baik. Bai, Bai. Zegaitzi inozu. Osa, ari gara esaten, nik Antxonen bizitzea, baina barrutik Julen izan da. Bai. Zora gari. Eta... Eta
Ados nago erantzunarekin. Vale. Baina, ez ezala eman orain nire bizitza, jautza dedik. Ez, baina, joder, baina, osea... Gero egin behar dira monologak eta... Bai, idatzi dago, ja? Egia esan, niri oraintxe bertan, horrela, nola da, familia nuklear baten, ekuazio hortan sartu eta bi ume eta lo pizka bat txarto Eta, bueno, bi ume, bide batez. Zoragarriak. Ze bi ume, Zeinak, rol joko bat egin da, aste arte gauetan, bilakatzen diren nire ume ere. Zertatzen dira, osabaren eta izebaren etxera, saltzitzak patata purerekin jaten. Lehen ere esan dugu etxeen movida. Bai, etxeen movida. Etortzen dira, osabaren eta izebaren etxera. Etortzen dira, osabaren etxera, ze izeba dauka beste etxe bat. Osabaren etxera eta osaba da izebarekin jati duzte saltzitzak patata purerekin. Hombre. Ez de, aste artero. Aste artero. Guazte ona. Beira, irudi bat oso polita. Aste ondarez aurrekoan pasazena. Izeba faltatzen. Bai. Gu etxean, itzea eta biok, eta, bueno, ja, etorriko dira, gure umeak, eta alako batean Antxonek ja, bagoaz, eta jetxin nintzen portalera. Euriariz ez horatzen. Handatoz, arkupetik, Antxon, semezarrena eskutik helduta, eta besotan dator seme txikia, Antxonen besotan, miluzeko kamiseta erraldoi bat soinean. Adoktrinamendua. Handator ez zerbait gertatu da. Ez da, zerbait pasada. Antxan nintzen hor, saltzitzak pizka bat zaintzera, eta batean pello. Osaba, Simune gura bota du. Hasi zen Simun hor improvisatzen pizka bat. Blai egin zen gizajoa. Eta orduan kendu behar izan izkion erropa guztiak. Antxe egon zen pardelarekin bakarrik gozo-gozo. Eta esan horrela, kalean horrela ez dutera mango umea. Eta mi luzeko dire pijama hartu. Eta soineko gigantiles. Bere kamisoi bilakatu zen. Irudi polita. Bai, oso polita. Eta da oso plan zoragarria. Osaba guaixe motozu, Antxon. Bueno. Eta zuka eta guaixere bai. Bebai. Ez baina niri gusa ez zait. Hau izan da, aste artero etxera ekartzearen kontua eta modua baita ere, pixkat behartzeko eurekin demora pasatzera, eta barze, uste bai diozu bestela bizitzari, bueno, egongo gara, eta tarteka bai, eta tarteka ez, baina aste burua batera eta bestera, eta gustaren zaite eurekin egotea, ez da, orduan, badakit astero, aste arte da behintzat, Ke guai. Eta guai dago, gusa ez niri, aparte, ni, faltzen dugulako lasai, astea mehin etxean, baina gure semekeri izan dezaten horrela osabarekin konexio, osaba guai bat izan dezaten, eta orain da saltxitxa jatea, baina hemendik urte batzutara izan daiteke nik ezagik zer osabarekin, da, gusa ez zait gure semek izan dezatela osaba, eta izeba guai pare bat. Hemendik urte batzutara, egon naiz ni litro terdi urre daten, eta hilo bari izaten. Hori da, umetan titia nola? Igual. Asko zirudi itxusiago. Osaba zarra hor. Nik esplikatuko torri. Eta maitxu gorkoz, gustora basari. Oso gustora, Eta Kristina Janrin dako ordaiazpikoa dago. Gauza bat, kapitulaz izen da, Ez dakitzueko lan bizizi zuen, baina nik superrondo pasauot. Divertigarri. Oso eroso, Bazen garaia. Oso pozik gainera zuekin, joder. Bazen garaia noiz bete moraldia irikitzeko. Oan dut, bi bekadun nola iritsi ziren, eta hori. Berriro ez dugu esango. Uste dute, pertsona berdinak fitxatu gintuela. Bai, Gu lauroi. Igual hau ezin da. Bezarreko ditu? Bai. Sago nuke bai ez? Bai? Ez? Begira. Bi begik ikusi zuzen hemen zenbat talentu zen. Bazekien zerbait, Bazekien zezer. Bueno, apostuko dago hemen ikustiaz. Bueno, Kariz, bezkerrik asko etortearren. Zuei gomita. Mi esker. Eta ja azkena, ja, ez da berriro pasako. Bueno, igual beste moraldin bat bada, igual barriro etorriko zari. Ezin gara... Igual beste 10 urte eta etorriko gara. Inbitabiko guz barriro... Igual egun ematean bukatuko dugu Antxon da biok benetan zabiz aurkezten. Epa. Zaliteke, eta mi luze eta di da aurkezten. Hoxe beroi. Zaliteke, change bat ez? Change. Bai. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko entzulei, like eman, iruzkindu eta... Eskerrik asko, Kariz, akordau temporadi hasi besteik ez talain, orduan jarraitzu Instagramen, jarraitzu YouTubeen, entzun iruzkindu partekatu, bueno, nahi zuen dana, baina hori, demoraldi barri xeator. Hori da. Aio! Agur.